Gaur lagunak bideo pixka diferentia etxera goiaz, izan be gure buruari buruz berba ingo, gure buruari pixkat kritika guaz. Nik neuk badakat hemen zer esan eta. Joan dan astian, gure lankide valentziar baten blogian irakorritxako artikulo bat aitzatuko dugu, Vicente Lloret izeneko fisioterapeuta bikaina. Kuriosua da, gizon honek badaka bere konsultia, gure modura, baina baitxabe irakasle biharrak eitzen ditu eta asesoria edo zelan da, aholkularitza lanak eitzen ditu osasun enpresen dako. Bai fisioterapia aldetik eta bai bestelako osagileak. Berak aitzatutako arazo bat ekarri nahiko duke. Nere ustez, ni konpondutaten gana, baina konturatu naiz, ez dakatela ni pentsatzen neban bezain landuta. Ontxe esango zuet, aber zer iruditzea zuen. Kontua da, gure lankideien artean, nik askotan ikusi izan dut, lankide gaztien artean batez be, nerekin biharrain eta gero bere konsultia ipini daben gentian gan, nausiki. Arazo bat, nik esaten detzatena Teresa de Calcuta sindromia. Teresa de Calcuta, ez dakizuen ondako, monja moduko katoliko bat izan zen, eta urte askoan ontasunan ikur modura hartu izan dana. ONG, fisioterapeuta, esan dizaten detzen. Gaiztakerixaz aparte, esango genduke dala norbere zerbitzuak emotia, baina oso diru gitxiren truke edo norbere buruari balizua hundirik emon barik. Eta ze pasatzen da? Forma horretan, pazienteak oso pozik gelditzen dira, bai? Aseguruak osasun aseguru egin biharra eitzen bazu, oso pozik gelditzen dira, ze eitzen duzu bihar bat, oso prezio bajuan. Eta beraz, pozik gelditen ez tan bagarra fisioterapeutia bera izaten da. Ze pasatzen da? Hile amaieran numeruak ez da belako kuadratzen, eta arazuak etortzen dira, gestino arazuak, eta azkenian, zerbitzuan kalidadia kaskartzea ekartzen da. Baina horretara urte batzutara konturatzen zara, eta orduan, Teresa de Calcuta sindromian jota daozen lankidiak, horre oten dira urte batzuk konturatu arte. Baina gero, lankide barri bat urtetzen da, karreratik amaitzu barri, esperientziarik ez dakana, eta behin eta barriro errepikatzen dan akatza izaten da hori. Horregaitzik, nik askotan esaten dutzen da aholkua, jentia galdetzen dezta, eta alako herrixan ze fisioterapeutarengana joango naiz. Nik esaten dezat. Aukeratu, gaztena eta denpora gitxien konsultia egin daroiana. Zeharek egin gotzu biharra oso ondo eta oso gitxiko brauta. Gero beran dago problemia da, baina hori pazientiari ez detza importa bihar izan. Esan gura dutena da, Vicente Lloreten artikuluan, horri buruz, artikulua ez, elkarrizketia, horri buruz luz eta zabal jarduten dau, inbeste gauza interesgarri izan da. Baina niri gehixen interes aujatana da, kobratzian asuntua. Eta sentido horretan galdetu nahiko netzuki ezuei, pazientiei, zelan ikusten dozuen hau. Ni pentsatzen eban, hone gauza ja supereutan itxuela. Baina Vicentek esaten da denez, zera osasun enpresetan, eta bereziki berak detektau dago arazo hori albaitarixetan, albaitari batek, itxuria, albaitarixak orokorrian eukitzen dabe joeria, bezerua joaten da, eitzen dau, tratamientuak eitzen ditu eta bestia, baina amaitzen da benian biharra eta bere fakturia 100 eurotik gora danian, remordimientuak eukitzen dabez, eta ikusten dabe bere burua
deskontu bat eitxera derrigortuta, ez da? Pazientiak ezer eskatu barik, Pazientiak ezer eskatu barik. Hau da, eta hau, hontan nere burua erretratauta ikusi neban. Askotan, ikusten topatzen garala edo jartzen garala, pazientiak eskatu barik, pazientian papela hartzen dugu eta juzgau etxen dugu, guk kobratzen gabizen diru hori, larregi izango dan, eukiko ete da ben arazua gero, igual, hile amaierara ailegatzeko, guk ibiltzen gara modura, eta hori, bere lekuan jartzen gara, empatia ariketa ez oso egokisa etxen dugu. Izango balitza, berak eskatzen dezkuala edo berak erakusten dezkuala kezkia, diru asko da, eta gitxia hogazta unaiko neuk, eta emonal izango gendukez, soluzio batzuk, bere era. Baina hori etxen dugu, berak ezer esan barik. Guk suposatzen dugu, berak arazuak eukiko dituela faktura hori ordaintzeko, eta deskontuak eto. Eta sentido horretan, ailegatzen dabil, ni planteau nahi netzukien muinera. Nik neuk, askotan, aldarrikatu izan dut, eta hain zuzen lelo modura erabili izan dut bai, guk, nahi izaten doula, fisioterapia zentru honetan, pazientia zenbat eta gitxia etorri hobe aldarrikatzen doula. Hau da, guk biharra etxen dou, zu etorri biharrez zaitxezen. Orduan, niretako, hau abordaje egokixe izan da, zintzotasuna edo erakusten da belako, nire ustez, edo erakusten zebalako, eta pazientiak ikusten da belako, ez gabizela, bere diruak etara naixan, eta bera premina barik etortzera derrigortzen, ez da? Baina Bizentek esaten dau. Claro, hori planteatzen detzasunian paziente bati, gertatu leike, paziente horrek susmatzen dabela edo berak perzibitzen dabena dela, tipo honek ez da nahi ni konsultara barriro etortzia, bialduin nahi nau, enau ikusi nahi. Nere kasua gainetik kendu nahi dau beste barik. Eta ez da hori. Baina, claro, oin konturatu naiz, Bizente Libretek esan da, bihar bada zuek holan interpretatzen duzuela. Eta claro, ez da hori kontua, eta, arrezkero pixkan nire jarrera hori, hau da, paziente bat etortzen da nian, eta etorri nahi da benian, eta ikusten du nian, preminia dakala gure gana etortzeko, bihar bada, ez dutela inbesteko indarra jarri, bihar bere autogestinua bultzatzen, eta hori, nahi badau, eta dispuesto bada, eta komenigarri ze ikusten badot, ez dela ez, gonbidatu inbiarretzatela, edo anima inbiarretzatela etortzen konsultara. Orduan, buelta batzuk emoten nabil honi, eta eskertu ingo neuke, jake profesional baten edo nire lankide baten iritzixak jaso duten, pazientien iritzixak beheskatuko neukez. Eta galderia horixe da. Zuek konsultara etortzen zarienian, eta guk esplikatzen detzu egunean, zuen burua ondo zaintzeko aholkuak eta zer egin behar dozuen gure konsultara ez bueltatzeko, zelan hartzen dozue aholku hori. Onera edo txarrera. Hau da, bialdu edo expulsau nahi zaitxu egula gure konsultatik. Eskartu ingo netzukie, erantzunen bat, bai hemen, YouTube kanalian, hemen arpidetza eta garrak dakazuen hoi, eta baitxabe, blogetan edo sare sozialetan eitzen duen zabalkunde horretan. Eskerrik asko aldez aurretik, eta hurrengo bideora arte.